Honekin jarraituta besterik gabe komentatu nahi nun aurreko testuetan ikusi dezuena euskarari ematen zaion leku hori euskal herritar nortasunean, ez da batzuentzat nolabait ezinbesteko baldintza da euskal herritar izateko euskaraz jakitea, besteentzat ez hor ikusten da badagoela arazo bat edo desadostasun bat, jende guztia ez dago ados horrekin, baina etorkizunera begira edo badago aldeko jarrera nahiko orokor bat. Horregatik ekarri dugu datu hau besterik gabe, taula hau esan nahi dut. Bestela hizkuntzaren inguruko datuak ezagutzari buruzkoak eta hainbat badituzu eta hortan ez dugu gehiago sartu nahi baldin baduzue liburuan dauzkatzue ikusteko moduan, baina honek nolabait ekartzen du hori, ezta? Aldeko jarrera bat, nahiz eta desadostasun horiek ikusi aurreko gaietan, jarrera nahiko positiboa ikusi dezakegu. Hurrengo gaian sartuta, euskal kultura, galdera oso orokor bat egin zitzaien hasieran inkestatuei, zer da zuretzat euskal kultura, ezta? Hemen ikusten dituzuen erantzun hauek ez dira eskluienteak, ez zuten bat bakarra aukeratu beharrik. Bakoitzari buruz galdetu genien, hau zuretzat euskal kultura da edo ez. Orduan, ikusten duzu Euskal Herriari buruzkoa, Euskal Herria gai alantzen duena hori da euskal kultura, 71%ak konsideratu du baietz hori euskal kultura dela. Euskal Herriko jendeak egindakoa, hori ere bantzera, 70% batek esaten digu baietz hori dela euskal kultura. Euskal Herrian egindakoa, beraz, kokapen geografikoari lotutako kontzeptua, jende gutxixiago, 70% batek edo, eta dexente jaisten da euskaraz egindakoa baldin bada konsideratzen duguna euskal kultura. Horre 47%k bakarrik esaten digu hori dela euskal kultura. Orduan, hor dago arazoa, ezta? Batzuentzat euskara ezinbestekoa da zerbait euskal kulturaren barnean konsideratzeko, beste batzuentzat ez, da hor dago desadostasuna. Horre ikusten duzuen bezala, ez da gaiari, egilearen jatorriari edo kokapen geografikoari ematen zaio garrantzirik handiena elementu bat euskal kulturakotzat edo hartzeko, eta hizkuntzari gutxixiago edo behintzat hainbeste jendek ez du konsideratzen. Euskal kulturarekin gehien lotzen diren elementuak, hemen galdera honetan bi elementu aipatzeko aukera zeukaten inkestatuek, eta ikusten duzue lehenengo lekuan euskara dagoela, ezta? Erdiak baino gehiagok aipatu zuten euskara bi elementu horien artean. Bai lehenengo lekuan edo bigarrenean euskara esan zuten erdiak baino gehiagok. Eta segidan datoz, dantza, pilota, herri kirolak, ohitura, gastronomia, eta hortik beheraxeago datoz, musika, jaiak, bestelakoak, ezta? Literatura, kantua, iparraldean desinte aipatu zen, bestera bateko elementuak. Baina ikusten dugu lehenengo lekuetan euskera, dantza, pilota, horiek daudela. Badirudi kontraesan bat edo dagola, ezta? Alde batetik euskal kulturalen definizioan badirudi hizkuntzak ez daukala horrenbesteko pixurik, beraz ez dela hizkuntza erabakigarriena, baina gero galdetutakoan zein diren elementu garrantzitsuenak euskal kulturan euskera aipatzen da gehiena. Hor badago arazo bat daukagu horrekin, garbi dago. Bestelako aipamenak egin direnak euskal kultura hemen atal hauetan bestelakoak hortan ez dakit oso ondo ulertu den, hor sartu ditugunak gehien bat dira eztabaida taldetan eta elkarrizketetan jendeak aipatu dituen gauzak, bota diren zenbait ideia, ez dira inkestatik zuzenean ateratako datuak. Aipatutako hori, kontraesana dirudiela, zalantza asko agertu dira euskal kulturak eta kultura globalizatuak elkarrengan izan dezaketen eraginari buruz. Ikusten da batzuk ikusten dutela aberasgarri bezala bien arteko harreman hori, beste batzuei iruditzen zaie euskal kulturak oso atzera egin dezakeela globalizazioaren eraginez, datorkigun nazioarteko beste kultura batzuen eraginez, hor kezka bat agertu da. Esan dezagun, oro har, euskal kulturaren 3 kontzeptu nagusi edo ikusi ditugula, ez dugu esan nahi 3 kontzeptu horiek antzeko jende multzoak dituenik, baina bai 3 ideia daudela. Batek, esaldi batean esateko, ez dagoela euskal kulturarik euskararik gabe, beraz lotzen duera bat hizkuntza euskal kulturarekin,
beste batzuek berriz gehiago jotzen dute kokapena kontuan hartzera eta Euskal Herrian egindako guztia konsideratzen dute euskal kultura, euskeraz egina izan, beste hizkuntza batean izan, hau dana dela, lotzen dute askoz ere gehiago eremuarekin. Eta hirugarren talde batentzat erabakigarriena gaia litzateke. Kasu batzutan, azpimarratu da gainera, egiten den horrek izaera aldarrikatzailea izatea, euskal erreferenteak erabiltzea, beste zerbaitekin lotzen dute euskal kultura. Ez bakarrik hizkuntzarekin edo nun egina dagoen kontuan hartzearekin, en fin, aipatu dira, euskal rock radikala deitutako hori euskal kultura da edo ez da euskal kultura. Gehien bat gaztelaniaz egina da eta horregatik ez da euskal kultura, hor badago, edo bai asemanita bezalako bat, ez da golako eztabaida bat badago. Erreferente batzuk erabiltzen dituen aia euskal kulturaren barruan konsideratu behar dugu, hizkuntza bakarrik, hor badago talde bat konsideratzen duena erabakigarrena gaia edo izaera hori dela, ez da. Bestalde, esango genuke batez ere EAEko ez euskaldunen artean, baita ere beste lurraldeetan, baina batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, batzuek uste dute gizarteak egina duela ja euskal kultura hizkuntzari lotzeko aukera. Beraz, lehenago aipatutako 3 kontzeptu horietan lehenengoa aukeratu duela ja gizarteak, eta beraz, sentitzen dira nolabait baztertuak edo euskaldun ez diren aldetik, nolabait euskal kulturaren eremu horretatik kanpo uzten dituztela edo sentitzen dute, eta beraz, iruditzen zaie gizarteak egin duen aukera horretatik kanpo daudela, ez da, nolabait. Beste lurraldetan, bai Nafarroan bai iparraldean, askoz ere argiagoa da euskal kultura eta euskararen arteko lotura hori, jendearen pertzepzioan. Ez daukate horren besteko arazorik lotzeko euskal kultura euskararekin. Horrek ekartzen du noski, han jende desente oso eroso sentitzen dela euskal kulturatik kanpo ere. Esaten du, euskal kultura da euskaraz egiten dena, horko hori, ez, ni ez nago hor. Euskal Autonomia Erkidegoan arazo bat da hori, horrek sortzen duelako orduan ni zer naiz, baina iparraldean eta Nafarroan jende multzo handi batentzat hori ez da arazo. Euskal kulturatik edo euskaratik kanpo sentitze hori. Lehen Iñakik pixka bat aipatu du baita ere, iparraldean euskal kulturaren irudi berri bat edo sortzen ari dela, zuhurtzi handiarekin hartu behar dugu hau. Uste dut oso modu xumean sortzen ari dela, eta oraindik ikusi beharko da honek zer dakarren, baina urte askotan euskal kultura lotu da oso tradizioko elementuekin, baserri giroarekin, eta badirudi sortzen ari dara irudi berri bat nolabait modernotasunarekin lotzen duen euskal kultura, eta batez ere Frantziako estatuan indarra hartzen ari den globalizazioaren kontrako erresistentzia horrekin, eta hor badago elementutxe bat izan ditekena nahiko positiboa pixka bat esplotatzeko. Ikusi beharko da aurrera begira horrek zer ematen duen. Azken ondorioak edo gogoetak, hemen parte hartu dugun hainbatek egindako hausnarketa puntu batzuk besterik ez dira. Batetik, esan garbi gelditu den bezala ez da, ikerketa osoan zer, Euskal Herriko gizartean kultura eta nortasuna dira oso desberdinak daudela, lurraldeen araberakoak asko dira desberdintasun horiek, baita ere euskararen ezagutzaren araberakoak, aniztasun handia daukagula gai honetan. Iñakik aipatu duen bezala, baita ere, adiera horiek oso oinarri desberdinetan, ikuspuntu horiek oso kontzeptu desberdinetan oinarritzen ditugula. Ez da, batzuk jotzen dute askoz ere gehiago kontzeptu primordialista edo esentzialista horretara, berezko ezaugarriak euskal herritartasunaren oinarrian jartzera, hori esango genuke batez ere, beren burua euskaltasunetik kanpo ikusten dutenek daukatela kontzeptu hori, instrumentalistagoa batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, bitako nortasuna dutena, bai euskal herritar, bai espainiar sentitzen direnek askoz ere gehiago jotzen dute horretara, ez da, konsideratzera batez ere, hemen bizi bagara eta hemen lan egiten badugu, euskal herritarra gara, ez da, beste baldintzari gabe, eta gero beste ikuspuntu bat konstruktibistagoa edo esango genuke borondatean jartzen duena euskal herritartasunerako baldintza hori, ez da, euskal herritar izan nahi izatea hori da baldintza, eta
esan dezakegu zabalagoa dela, edo jotzen du jende gehiago barne hartzera, ezta? Nahi izate hutsa nahikoa jotzen du. Erdaltasunaren nahi bat elementu kultural eta identitario, Euskal Herriko kultura eta nortasunean zeharo erratu dauzkagula, Euskal Herritartasunaren barruan kontsideratu edo ez errotuta dauzkagu bertako egunerokoan. Kultura eta nortasun kolektiboaren ikuspuntutik Euskal Herria bereizten duena eraketa juridiko, administratibo edo politiko komunik ez izatea da. Esan nahi deguna da, aniztasun hori, lehen aipatutako hori, desberdintasun handiak, zatiketa handi hori, gure inguruko beste hainbat herrialdetan gertatzen dela. Nortasunaren eta kulturaren kontzeptu desberdinak eukitzea oso gauza normala da, ez da. Hemen daukaguna da, Euskal Herria konsideratzen dugun lurralde honetan, ez daukagula eraketa juridiko, administratibo edo politiko komun bat hori konpentsatuko duenik nolabait, ez da, edo hiritartasun bakar batek emango luken batura hori, eta beraz, desberdintzeko joera horiek azpimarratu egiten direla nolabait, ez da. Euskaltasunaren esparrutzat denek jotzen dituzten hainbat osagai, neurri desberdinetan Euskal Herriko lurralde guztietan daudela, hori oso neurri desberdinetan esango genuke, baina bai euskera edo euskaltasunarekin leku guztietan lotzen diren hainbat elementu lurralde guztietan topatzen ditugula. Beraz, batasun elementu batzuk badaude. Euskal Herriko lurraldeen arteko harremanak eta batez ere esango nuke hurbiltasuna edo hurbiltasun sentimendua beste lurraldeekikoa baino indartsuagoa dela. Batzutan, lehen aipatu dugun bezala, badirudi nahiko lotura ahulak direla, jendeari asko kostatzen zaiola ikustea Euskal Herria egunerokoan zer dan, ez dute ikusten oso, hori, eguneroko realitatean ez dute gauzatuta ikusten ideia hori, baina hala ere egia da hurbiltasun sentimendu hori oso erreala dela, eta jende gehienarentzat askoz ere hurbilagoa dela Euskal Herriko beste lurralde bat, Euskal Herrikoa ez diren beste lurralde batzuk baina, orduan egia da hor oinarri bat badago, ez da. Euskeraren inguruan komentatu duguna, paradoxia hori nolabait, ez da, ikusten da euskera dela euskal kulturaren eta nortasunaren oinarria, danak aipatzen dute elementu bereizgarri bezala eta euskal kulturaren elementu garrantzitsuena bezala ere aipatu da, baina bestalde ematen du kosta egiten dela euskeraz ez dagoena edo euskeraz ez dakitenak euskal nortasunetik kanpo uztea. Badago, ez dakit, nahi integratzaile bat, edo, kosta egiten da hori, badago gizartearen parte handi bat euskeraz ez dakina, eta beraz, badirudi, hoiekin zer egingo dugu. Ez ditugu Euskal Herritar konsideratuko, hor, badago nahi bat hori integratzeko, ez da. Hor daukagu nolabait arazo bat, argitu egin beharko dana, eta, ikerketa honetan parte hartu dugun aldetik, iruditzen zaigu, hausnarketa bat bultzatu behar dela euskerari ze leku eman nahi diogun gizarte honetan eta adostasunen batea iritsi beharko dugula, benetan euskal nortasunen euskerak ze leku eduki behar duen erabakitzeko, ez da. Elkarbizitzan lagunduko lukela nolabait. Badirudi euskal kultura eta nortasuna krisialdi momentu batean dagoela edo transizio momentu batean, krisialdi bat, sentidu positiboan ere bai, aldaketa momentu batean edo, eta, sentidu horretan, badirudi, asko aipatu da, ez da, euskal gatazka politikoa oztopo bat izaten ari dela, bai elkarrizketetan, bai eztabaida taldeetan, ikusi dugu beti gai hori atzean dagola, jendeak ez du sartu nahi, kulturari buruz eta nortasunari buruz ari danean, ez du politika kontuetan sartu nahi, baina oso garbia da eragiten ari dela. Eta, oztopo bat dela, eta neurri horretan, esan dezagun, irtenbidearen batea iristen baga, seguraski nortasun eta kultura kontuetan ere adostasunetara iristeko lagungarri izango litzatekela. Bestalde batetik, badirudi aurrera egingo badegu edo kultura eta nortasun kontu honetan nahiko malgu jokatu beharko dela, ikusi dugun bezala, aniztasun handia dagoelako nortasunaren ulerkera desberdin horietan, ez da, oso ideia desberdina dauzkagu Euskal Herritar izatea eta euskal kultura zer dan hortan,
Eta beraz, aurrera egitekotan malgu xamar edo jokatu beharko dela. Aurrera begira ere esan dezagun nahasketa kulturala eta bitariko edo askotariko nortasunak gero eta zabalduago daudela, eta beraz zerbait egin behar dugula aurrera begira horiek integratzeko edo euskal nortasunera nolabait ekarri ahal izateko, ezta? Aurrerantzean normalena izango delako bitariko nortasun eukitzia edo beste hainbat, ezta? Nazioarteko eraginak eta garbi dago, gero eta handiagoak izango dira. Hemen gakoa da, noski, erronka handia ere esango nuke, datozen eragin horiek eta datozen eduki kultural desberdin horiek gurera moldatzea eta hemengo oinarriaren arabera interpretatzea eta gure modu propioan garatzea, ezta? Kultura guztien erronka bestalde batetik, ez da gure zea bakarrik, ezta? Bestalde, informazioaren eta komunikazioaren teknologia berriak egia da, ekartzen dizkigutela aukera berri asko, erronkak ere bai handiak, eta horiek baliatzea ezinbesteko izango dela aurrera egiteko. Esango nuke, bideo honetan gauzak egiten ari garela, eta sakondu beharra dagoela, ez da. Bestalde batetik, Euskal Gizartea berezkoa duena galdu gabe ireki egin behar duela, hau da, ez dakit nola esan, erronka handi hori hor dago, ez da. Tradizioa nolabait mantendu, baina berritu egin behar dugu, hor eztabaida taldeetan eta elkarrizketetan ikusi duguna batez ere hori izan, ez da, nola aldatu berezkoa dana galdu gabe. Erronka handi horri aurre egin beharko zaio. Eta nolabait, bai esan, hainbat adituk eta aipatu digutela, kultur eremua izan daitekeela pizgarri bat euskal nortasunarentzat eta gizartearentzat aurrera egiteko, kultura esplotatzea, ezta. Eta besterik gabe, hau da gaur kontatu nahi genizuena, indegun ikerketari buruz, iruditzen zait agian gauza gehiegi sartu nahi izan degula, ez dakit, liburua hor daukazue, konsultatzeko moduan ikerketa oso zabala izan da, eta beraz oso zaila da laburtzia, baina, besterik gabe, baina ekin da bion izenean eskerrik asko zuen arretangatik, eta galderarik edo baldin baduzue, gustora erantzungo ditu.